Ahots kontatu eta belarriz jasotako testuak bildu ditu Uxue Alberdi idazle eta bertsolariak Belarriko kilkerrak liburuan. Istorioak laguntzeko, Begoña Durruti ilustratzailea izan du alboan egileak. Gaur aurkeztu dute kontakizun bilduma Donostian. Belarriko kilkerra liburu akzidental bat da, beste fikziozko ipuin bat idazten ari nintzala, arekin ataskatu, eoskortu eta frustratu nengola. Halako baten gogoratu nintzen gure aitak itxialdi garaian bidali zizkigun ahozko mezuekin. Familia entretenitze aldera eskatu nizkion umetako, soldaduskako, seminarioko istorioak, eta gogoratu nintzen bazirela batzuk oso politak, eta saiatu nintzen idatziz ematen eta ahoz zeukaten grazia hura mantentzen. Eta hortik tiraka, iaia jolasean bezala, bururatu zitzaidan inguruan neuzkan kontalari onak tentatzea, istorioak biltzen hasteko. Eta pixkanaka joan nintzen, hainbat kontalariren pasadizoak, anekdotak jasotzen, batzuk dramatikoak, beste batzuk humorezkoak, beste batzuk nazkagarriak, batzuk beldurgarriak, eta ariketa horixe izan da, ez? Norbaitek ahoz kontatutakoa, belarriz jaso, eta idatzi zenbatea, alik eta esan indarra handiena bilduz eta gordez, ez? Berba abia, hitzen kabia izan zitezela istorio hauek, eta mendebete biltzen duten istorioak daude liburuan gordeta, elkarri igurtzika, esango nuke 3 zutabe direla nagusi Belarriko kilkerran, ahozkotasuna, transmisioa eta memoria. Iruditzen zait elkarri istorioak kontatzea gutxi baloratzen den zerbait dela, akaso gizaki egiten gaituena horixe baldin bada ere. Eta, liburu fresko eta bizi bat gelditu da, Begoña Durrutik ezin hobeto ilustratu duena, eta bizi pusketak dauzkana barruan. Hasiera batean, nire asmoa liburua bestera batean antolatzea zen, hartu nintzen aitaren ahots mezu haietan istorioetako askok zeukatela zerikusia gorputz atalen batekin. Bazegoela begi galduren bat, atzen bate zintzilik, oinak, hortzak, denetik zegoela, eta pentsatu nuen gorputz ataletan banatutako liburu bat egitea. Hau da, hasi bekokia, sudurra, mingaina, bularrak, alua, barrabilak, oinak, azazkalak, eta gorputz atal bakoitzaren atzetik ematea haiei lotutako istorioak. Baina konturatu ginen murriztailea zela, banaketa hori, kendu gehiago egongo ziola liburuari eman baino, liburua ari delako hainbat eta hainbat gairi buruz, izan goseaz, lotxaz, beldurraz, ausardiaz, elkarri ematen diogun tratuaz, penaz, krudelkeriaz, pudoreaz, eta azkenean pentsatu genuen 4 ataletan banatzea. Lehenengoa Marrubi lapurretan izenekoa da, bertan gordetzen dira okerkeriak, biurrikeriak, aur eta gazte garaiko ganberradak. Bigarrena zerurako eskailera da, eta hor hilotzak daude, gorpuak, heriotzak, katabotak, umore beltza. Hirugarren atalak minaren gela izena du, eta barruko minetaz ari da, elkarren beharraz, penaz, elkarri ematen diogun tratu honaz eta txarraz, eta azkena, ispilua, hau bai, gorputzaz ari da, gorputz fisikoaz ari da, eta esango nuke, gorputza eta gorputza atalak hor daudela, baina lehenengo sailkapen horretan bezala azpimarratuta egon beharrean, gurutzatzen dutela liburu guztia, gorputzetik bizi dugulako bizitza eta bizi pusketez osatuta dagoelako liburua.